Besaldek Bermeo Sahararen aldeko elkarteak, Sahararen aldeko 15. Euskal Karabana piztu itxaropena kanpainarekin bat egin du eta aurten 8.458 kilo elikagai batu ditu eskualdean, hain zuzen ere Bermeo, Mundaka, Busturia, Kortesui, Arteaga eta Gernikako denda eta hezkuntza zentroetan. Besalde oso pozik agertu da eskualdeko herriek emandako erantzunagatik, eta bere eskerrik beroena eman nahi izan dizkie erakutsitako esku zabaltasunagatik. Hildo honetan, Besaldek eskerrak eman dizkie eskualdeko herri guztietan kanpainan parte hartu duten partikular, denda, supermerkatu, elkarte eta hezkuntza zentro guztiei eta kanpaina zabaltzen lagundu duten pertsona eta udalei ere bai. Horrez gain, Besaldek eskerrak eman dizkie euren laguntzagatik, Caritas Urre Bermeoko futbol taldea eta Gorabide elkartei, Salika eta Zaio kontserba enpresei, Bermeoko ospitale psikiatrikoari eta Gernikako ospitaleari, komunikabidei, kasak eta kamioiak argatzen lagundu duen guztiei eta parrokiei, bereziki, Bermeoko San Francisco komunitateari lokala usteagatik. Era berean, Besaldek Bermeoko udalari eskertu dio karabanarako laguntza. Elikagaiez gain, partikularren diru laguntza ere jaso dutela adierazi du Besaldek, 610 euro, hain zuzen ere, janariak eta konpresak erosteko. Besaldek jakinarazi duenez urtarrilaren 26an, kargazen kamioia eskualdean batutakoarekin, Sahararen aldeko koordinadoraren Bilboko biltegira eramateko, eta martxoaren 2an, Laudiotik aterako da Sahararen aldeko 15. Euskal Karabana. Honen helburu nagusia da Saharar herriari ahalik eta elikagai kopuru gehien eroatea, Tindufeko errefusiatuen kanpamenduetan duten elikagai falta asetzeko.